Saiatu naiz beste apurtxo bat, aspaldiko partez pentsatzen, Ilaski. Bai. Mi luze Doneiakue bidearen antzekoa da. Bai. Bai. Zema konparaketa dara mazagunean. Bai, asko gustatzen zaizkit. Doneiakue bidearen antzekoa. Zergatik, bizitzan behin sikiera egin beharra dago. Zerri beharra dago, mi luzera. Bidean lagun asko egiten dira. Eta batez ere, behin abiatzen denak bukaeraraino heldu nahi du. Liburu bet irakurriko nuke zure aurkezpen guztiekin. Konparaketekin. Bai, Antxonen konparaketak zoragarriak dira. Begira, hor badago zerbait, Eta Doneiakue bidea balitz, Koldo eta Iñaki, hankazpietan zenbat baba dagoeneko, bidea ondo urratuta daukazueia, 8. saioa gurean, 1.451 euro irabazita. Bideo paroa. Bai, benetan. Ezta? Doneiakueko egin duzu zuek? Ez du egin. Egiteko asmoa igual bai, Bueno, tira, bizitzan behin, etorri garra dago miluzera hori egin duzueia, Doneiakuekoa falta zaigu. Diruarekin, ara joateko diru asko ez da behar gainera. Ez da behar. Ara joan eta egiten da dirua irabazi, ze gastatu ez da bat ere egiten. Gaur bidea egiten jarraituko dugu, ezta? Bai, ba. Animo, bikote! Zeuk egin da? Nik bizikletan. Bai, Eta Burgosen esan genuen, listo ba, goazen etxera. Zia zer da? Bai. Bigarren geltokia. Barakaldotik datozen Garazi eta Jon Matxinoen zabe bai. Alaba, aita, ondo, alkar ondo hartuta, eta finala aurreko miluzen zauekin. Horrek esan nahi du dagoeneko, 257 euro eskuratu dituzuela. Bueno, Garazi zen moduz, superheroi eta superbotererik ez, baina miluzen oso ondo, Bai. Zer moduz, Jon Matxin gaur? Ongi. Vamos, aurreko eguneko esperientziakin gustora geritu nintzen. Eta ja pozik ez dugulako ridikulo egin. Nola ba? Oso ondo. Ongi etorri, gaur bai, miluzena. Hemen ridikulorik ez du inork egiten. Bueno, orain arte. Ikusiko dugu, broma da. Zuek ez zarete lehenbiziko zere hariko miluzen, aurrez ere izan zineten beste bikoteekide batzuekin, ezta? Bai. Baina erabaki duzu hori pixka bat fintzea, nola bait? Bai. Ia ba, Jone, beraztegi arrazu, Leitzan bizi dena, eta bertako institutuan irakasle. Bai. Gustora? Bai, oso. Bai, ez da, bertan bizitzen geratu zarenerako ez da esperientzia makala izango, ez da? Bai. Aimar berriz zeraingoa, seguran bizi, eta nola zuen artean badago laguntasun, maitasun lotura bat edo, Aimar? Bai, maitasunek, lagun maitasunek. Baita ere? Lagun arteko maitasunek, baina nire bikotea eta Jone kuadriako. Kuadriako dira? Hortik. Horrek batuta. Bai, ze ondo. Primeran. Bai. Pentsatzen dugu bikote finagoa izango dela hau, ja bigarren fase honetan lortu duzuena. Esperantza horrekin torria. Eutxi esperantzari, eta gozatu bikote. Bikote placer bat, zuek berriz ikusti, Etxekuek prestatu asteragoaz. Bai, eta nabaritu dut, gasolina pixka baten beharrean daudela. Ugaotik, IPI institutoa goazen! Haupa, Ugaoko institutotik! Bai, ikusiko bagenu txaloen intentsitateak bera egiten duela, berriz ere aipatuko ditu. Ondo, oso ondo. Antxon, zure denbora librien eta zer irakurtzea zuzate baterako? Ze interesatzen zaizu? Musikarien biografiak, zaintezkit. Oso ondo. Mick Jagger esaterako. Ederra. Ederra. Zuen denbora librien, Koldeinaki hau galdetzi erren, Zeri buruz? Irakurtzi eta gustatzen zaizue? Denetarik. Azken irakurri dudan liburua, ez da, Arantxa Urreta Bezkaiaren azken etxea. Ze ona, Koldo. Baina batzutan dinot, badagoelako, esate baterako biografiak nipe bai, pentsa erreginenak. Haulan, da gustatu. Azken aldian, sumendiei buruz, irakurten abila asko esate baterako, Iñaki gustoko, sumendiak eta, eragiten duten guztia eta... Baita ere. Urrun badaude, bereziki. Urrun badaude asko zobeto, Sumendiak gaur pareak osatzeko, nordue, badu Koldo. Sumendiak alde batetik, ze herrialdetan dauden kokatu beharko. Bestetik, sorte hon denpora. Fuji. Japonian. Sakatu behar dut. Japonian. Bai. Krakatoa. Aukeratu? Indonesia. Bai. Indonesia. Ararat. Turkian. Haupa. Kilauea. Filipinetan. Tal. Filipinetan. Arenal. Costa Rican. Haupa. Kilauea. Estatu Batuetan. Zola, barri! Oso do! Bai. Ezin besteko goita, pantallak ez daukan labarik sakatu egin beharra dago, ondo. Denbora pixka bat galdu dugu, baina taula guztia osatzeko denbora ere izan dugu Kilauea estatu Batuetan Hawaii uhartean dagoen
Sumendia... Orain gutxi ikusi dugu. Bai? Etxiek eta rapatzen eta Egia da, egon zanien, egia da. bai. Krakatoa berriz Indonesian, Java eta Sumatra uharten artean dagoen sumendia, Fuji Japonian bertako mendirik altuena ere bada, 3.076 metroko altuera duena, Taal Filipinetan, Arenal Costa Rican eta Ararat Bikain Turkian. Oso ondo. Hau da, lava txorrotara 60 puntu zuentzat. Oso ondo. Bueno, Garazi, esan dugu batxilergoa ikasten dabil eta biologiako ikasketak egiteko gogoz. Historia zale, Garazi? Ez asko. Ez horren beste. Nahiago biologia, bera. Bai, Jon Matxin bezan dugulako, bueno, kimikan doktore eta, bueno, EHUn irakasle eta, historia zale? Pizkat bai. Pizkat bai. Gertakari historikoekin osatuko ditugu pareak, nortu da maira? Ni. Hartu lekue, Garazi mesedez, gertakari historiko entzutetxu batzuk alde batetik, noiz gertatu ziren lotu beharko. Guazen, denpora. Berlingo harrezia eraitzi, 1989. Oso ondo. euroa, 2002. doli ardia, 1996. Bikain. Apolo amaika, 1979. Wikipedia sortu, 2000, Sydneyko Olimpiar Jokoak, 2000, Wikipedia sortu, 2001. Oso ondo. Ederto. Jon Matxin! Makina hutsa, Ikustu duzu. Jon Matxin! Hori. Horrela? Efemerideak irakurriz gozaltzen duzu edo zer da, hau? Apolo amaika, ilargira, iritsi ginen lehenbiziko 79an, euroari kaixo esan genion, kaixo euro kampaina hartan 2002an, orduan urtarrilaren batean bertan iritsi baitzen Euskal Herrira, Wikipedia 2001an sortu zen, doli ardia, lehen ugazun klonatua 86an jaiotakoa, Sydneyn Joko Olimpikoak 2000 urtean ospatu ziren, eta Berlingo harresiaren eraisketa, gerra hotzaren amaieraren hasiera, 1989an, Zoragarri, 60 puntu! Oso ondo. Jon Aimar lehian hasiko gara. Urduri, apurtxuet? Bueno, egiteko gogoz, ezta? Bai. Aurretik galdera bat, eta erantzun beharrekue? Denok? Guzti, eurek. Ah. Euskal Telebistako abulan zagun aurkezle gustukoena. Bai, bueno. Venga. Ez dakit, ba. Nik amonarri. Txalo bera, txalo! Mundial, erantzun ona. Asko falta botatzen duguna, zuek ikusita. Euskal Telebistako aurkezleekin egingo dugu. Jolas, nordu maira? Ni. Aimar, hartu leku mesedez. Bain bat saio, eta saioak gaur egungoak izango dira batez be, eta aurkezleak, Jone, venga, sorte hon. a ver. Mazten denpora. Mikel Pagadi, Herri txiki, Oso ondo. Lur Errekondo, naufragoak, Ai, Eider Perez, hitzetik hortzera, Oso ondo. Urko Aristi, itzokei, Iñaki Leturia, soskantak arriskuan, Lide Hernando, soskantak arriskuan, Iñaki Leturia, Teknopolis. Oso ondo. bikain! Zoragarri, Lur Errekondo, Inigo Bizensekin, bikote ezinbestekoa, naufragoak saioa gidatzen Mikel Pagadi. Eta Zoidur Rutxaga, bidea brutxoak erritxekin, naiz eta aldaketak datozen argibili. Eider Perez hitzetik hortzera bertso saioko gidari, Urko Aristi itzokein arratsaldero, Lide Hernando Laurobarekin eta Clara Mendizabalekin batera sos kantak arriskuan saioan, eta Iñaki Leturia Teknopolis divulgazio saioan 25 urte bete dituen saioa. Kike ez da gertu, lastima. Puntuak bai ordea, 60 zartak! Bueno, besarka handi bat. Besarka erraldoi bat. Gure lankide Kikeri. guztiei eta segilanien. Ja. Kikeri be, bai. Baita ere. Kike ikusten dau. Bai, ezta? Etxetik, sofatik. Hori bekatu bategaz Bai, ez da beti aldamenean. Gaur rondo, gaur ez. Zer moduzari gara Kiketa? Mezuek botatzen. Txukun, zaten dugu, txukun, segi Ongi horretan. gaur... Vale. Koldo Iñaki, zuek ere txukun, hasi primeran hasi gara, eutxe horri beraz, isil proban, Koldo? Ez, Ah, Iñaki joan da. aldaketak, Bai. zoragarri. Oh, Abi, aldaketak datoz. bai ez da, Doneiako ebidean hainbeste kilometro egin da gero, esadute, bega. Zu aurretik orain, ea zer gertatzen den. Animo, denbora. Sakatu, sakatu. Hori da.
Ia, bai, mintzio kasita. Jatekoa. Karta, menua. Menua, bigain. Abadia, meza, liturgia, Bero, sermoia, monagiloa, bueno, el meza mutila. Ez? Bueno, aldatuko. Komunioa edo, bueno. Ia, marrazten. Zer da hori, Koldo? Josteko makina, ez? Hotz. Oso. belauna, Tira. Zer da hori? zurra, Zer zer Bero, zer bero. venga, bero. femurra, Ez, tibia, peroné. ez. Kafea, tea, Bero. Beste bat? usioa, Ah, kamamila, Iñaki etorri. estima. Gogorrak, Kakaoa zen, Gogorrak. denbora gixago ere behar genuen. Kartilagoa. Kartilagoa. Bestalde, Iñaki medikoa baita berak. Segituan ikusi du, baina Katekesia. adierazteko etzen errazena. Eta Koldo, katekesia. katekesia. Bai. Katekesia falta. Katekesia zan. Bai. Apaiza umeak aipatu dira. Hor, gertu ibili zaretelako. Tira. Venga, batekin jogei Tira. puntu. No. Garazi, eta Jon Matxin aurrerantzean, ez, Jon Matxin mantenduko dugu. Matxin. Matxin hobeto, ez da? Matxin, bai. Norra arituko da imintzioka? Bera. Jon Matxin, oso ondo? Bera, garazik ez, bera. Bera. Bera, etorri gara, venga. Alabak agintzen du, etxe honetan, argi dago. Polita da hori Zalantzarik gabe. ikustea. Ia ba, proba honetan ere, agintea berresuratzen duzuen, Debora. Antzi. Moda No. pasarela, modelo. Bero? Bai? Esan duzu orokorra. Zer da orokorra? Garazi Bota, bota, orokorra. bota. Moda. Moda, oso moda. Marrazen orain, Jon Matxin. Zer da hori Garazi? Ondo? Bai? Patata. Mio. Ja ikusi, eh? Lastoa. Buzeatu. Itxasazpira. Bai? Venga, bero. Kontzeptua? Ai. Urperatu. Zer da hori? Oso gertu Garazi? Demora gutxi. Torri. Lastima! Bai, urtean egon da, la urtekari bat. Eta bezetik infernua zegoen lekuan zuk patata bat ikusi duzu. Ez dituzu patatak gehiagin maite Garazi? Ikusi dut ez bat eta diru izen patata bat. Ja, ala irudikatzen duzu infernua kaso, ez da iritsita dena patataz josita, Demonio bat, bai, oso ondo gota, eh? Demonio bat. Venga, bat, hogei puntu! Apustu egingo nuke, Jon eta Aimar, zuen artean imintzioka trebea dela. Aimar? Ez, Jone. Jone, oso ondo, apustu egin dut oso gaizki. Jone, hartu lekua, eta probatu, okernen milela. Zure trebea izango zara, zalantzari gabe. Ea, lau kontzeptuak asmatzen ditugun. Debora. Ia ba. Bai, ondo ari zara? Korrika, iesin. Lapurtu. Ez. Lapurre. Ez. Korrika. Bai. Numaiten. Zertan ari da, Aimar? Eldu. Bai, kontuz? Eldu. Nortzuk egiten dute? Buah. Ea, marrazen. Karakola. Oskola. Vale. Zora garri. Beste marrazki bat. Papelezko doazkine. Bez? Oso ondo ari da, Zer da hori? Platera. Bai? Platerea bota, platera bete.
Zer dau? Zer dago platerean, Aimar? Bateren, ojo, ez dakit. Zer da hori? Ez dakit. Oso ondo dau. Ikusten. Ai, Patata, ez dakit. Ai. Zagardotegi baten, menrilue. Gazta menriluten txaurra plateran Ja. ikusten genuen, eta gero kupela bere gaitu dio. gero Jonek. arrapaketan ere aritu da imintzioka, arrapaketan jolasean hori falta izan zaigu. Jone, oso trebe, bereziki trebe, marrazen, Hor sagardotegi baten bodegoi moduko bat ere eskaini baiti Oso duzu. ondo, bat haupazueko gehi puntu. Berdinketa markagailuetan, ondo guez, eta hitz eskutua. Dator gure hirugarren proba, eta berben inguruen bueltak ibili beharko gara. Egokiarekin jo aurretik, badue, Iñaki Lekure, Men ere, Eta- postua galdatuta, berriz. Bai. Ja. eta jolastera datoz, ondo Ai, pasatzera hori, datoz. hori. Hau Iñaki denfora. Mexikon, Mariachi. antzekoak, Ez dakit. Paso. Paso. Esan? Ez beste bat. zeuk eskatu. Bai, beste bat. Urpean, Behan, murgildu. pertsona, Urpekaria. antzekoa, Buceadorea. Hori behar duzu. Bai. bai, Buzo. buzoa, bai. Ah, Txala bota, Bitz dira, kontuz. epailea, Epailea, Erron, bai. zegoen, Hartu lekuen, Iñaki. Oso gertu, Mexikon, mariatxek, ranchera. Rantxerak, abesten bai dituzte, rantxera falta ditzaigun, eta botaka egin edo, hitz bat baino gehiago aipatutakoan, kaletzat ematen dugu, buzoa sartu da dena den, eta 20 puntu zuentzat. Hitz eskutua, orain, Garazi eta Jon Matxin zeuentzat, nor due? Zuk agindu. Zuk, Ni- Oso ondo, begira. Ia aldeak lortzen ditugun, momentuz oso parekatuta dagoelako kontua. Guazen, denpora. Pelikula, zuzendaria, nagusia, gidoilaria, antzezlea, aktorea, bestea, protagonista, Hori bai, Oso ondo. paso, hemengoa, euskalduna, bestea, donostikoa, bertakoa, paso, kontrakoa, hangoa, paso. Torri. Errezago barrukoarekin, barrukoa kanpokoa. Ja, bai, Kanpokoa, kanpokoa, Zalantzari. kontrakoa, aipatzen zaizun, Bai. hemengo azpada kanpokoa da, alabak agindu eta alabak aurpegiarekin ere, nola presionatzen duen aita, venga aita, bota, tira, azkenean protagonista sartu da, 20 puntu beraz. Jon Aimar, hitz eskutua, eta pare bat irula asmatuta abantaila Aurre lortuko hartu. zenukete. Nor du Emaira? Aimar, Aurre, hartu Aimar. leku mesedez. Bortxe, banaka garrantzitsua, alkarrez apaltzie, eta azkartxu joatie. Ia, ganorerekin osatzen dugun. Guazten denpora. Porrotx, Pirritx. Oso ondo. herrie, Segura. haundie, Donosti. kontzeptue, Iria. Oso ondo. Larri. zu, Neska. irakaslea, Ikaslea. ikasitakoa, Paso. zuk, Historia. Baina ez da hori, Zer da? kontuz? orokorra, paso. Karrera. Ez, paso. Paso. Ondo, Gaizki. Torri. Aimar, trabatu gara hor historioa zen.
ez historia. Historioa, bai. Eta gero, arteriarekin zainak eta genituen, baina denpora badi. Bai, eta Jonek segurenik historia irakazen modura, historio asko ere izango ditu. Bai, gehiago igual. Kontatu nahi duzu baten bat, edo? Ez. Konta izagun puntuak, hobeto. 40 denera, bikain! Markagailuak! Triboren berben aurretik. 100 puntu, Koldok eta Iñakik. Garazi, Jon Matxin, Barakaldo. 100 puntu, 120, Jonek eta Imarrek. Ez daukagu ez horrela datuta. Eta orduen horrek esan nahi du, adi, Triboren berbak asmatzeko momentua dela gure lehiakidentzat. Baina Triboren berba oso bereziak dira. Merezia, eta Erne, merezi duelako ondo aztertzea gaurko taula sorta hau. Duela gutxi erronka luzatu bai genien, mi luze guztioi, etxean zaudeten hoi. Euskal hiztegi erotikoa pixka bat aberazteko eta, horixe, sexuarekin eta sexu jardunarekin zerikusia duten kontzeptuen zerrenda osatu dugu. Berria egunkariak ere bazuen garai baten alako ariketa bat egina, eta gu jasotakoak eta berriakoak denak batuta, gaurko taulak osatu ditugu. Oso ondo. Koldo zer? A ber, A ber nola moldatzen garen. Badator lehenengo taula, sorte hon, denfora. Gizonezkoen masturbazioa itziarren. aparra atera. Gizonezkoen masturbazioa itziarren. Izipua? Grazi? Gizonezkoen masturbazioa itziarren. Motxina. Gizonezkoen masturbazioa itziarren. Langabetoren zorra. Jone? Gizonezkoen masturbazioa itziarren. Isipua. Gizonezkoen masturbazioa itziarren. Zupa. Koldo? Gizonezkoen masturbazioa itziarren. Erruedak egin, errudan egin. Alua. Motxina. Musukatu. Zupa. Gizonezkoen masturbazioa itziarren. Musukatu txokolatinak izan. Lastima, ikasi dugu alako batean erruedan egin zer den, baina aparrik bat ere ez da atera, izue. Punturik ez dugu banatu, lastima. Garazi, bigarren taula zeuretzat, zeuasi erantzuten, beste danokadi, ia rebotarik edo dauen, badator bigarren taula, denpora. Orgasmora iritsi. Zakua eraman. Zakila. Pikua. Orgasmora iritsi. Zakua eraman. Zakila. Sexgurua. Jone? Orgasmora iritsi. Zakua eraman. Zakila. Txitxarroa. Preservatiboarekin egin. Sesgurua. Emakumezkoen masturbazioa. Partxisean jokatu. Orgasmora iritsi. Zakua eraman. Zakila. Txitxarroa. Preservatiboarekin egin. Sexgurua. Emakumezkoen masturbazioa. Antxoari eragin. Antxori eragin. Hala ere, partxisarena gehiago gustatu zain diri, Norberak nola jokatzen duen, ezta? Lotura miluzerekin zakua eraman eta orgasmoa. Biak bat izaten baitira, ze ikusi ditugun saio honetan. Segulakoa, 30 puntu zuentzat! Eta hirugarren taula, Jone, zeu erantzuten, zeu adiatzen lehenengue, eta adidanok, Guazen, denpora. Sexu jolaserako gogoa izan. Titi punti jarri. Sexu orala. Azpijana. Gizonezkoen masturbazioa. Zotza zuritu. Sexurako gogoa izan. Gosek segon. Alua, bermeon. Tortola. Zakila, asteasun. Buztana. Emakumezkoen masturbazioa. Tipula zuritu. Oso ondo! Hau! Jone Gorostarzu, historian lizentziatua, lehen hezkuntzan diplomatua eta sexu kontutan aditua. 100 puntu, bikain! Eta Elena Ochoa doktorearen lagun mina. Markagailuak behitu zegertatu da. 100 puntu, Koldok eta Iñakik. Garazi Jon Matxin beste 100 puntu. Joni Aimar, 250 eta ikusi duzue. Erdinketa dauka. Desenpatea egin beharra daukagu beraz, Bikote Kanoski, Koldo Iñaki batetik, Garazi Jon Matxin bestetik, ea zer gertatzen den. Erantzun laburrak. Asmatu aurrera, utxegin aurrera, asmatu utxegin, hortxe. Amaituko litzateke. Koldo Iñaki, lehenengo galdera zuentzat. Zein da Nikaraguako hiriburua?
Managua. Managua, zuzena da. Garazi, Jon Matxin, zein da Uruguaiko hiriburua? Montevideo. Montevideo, zuzena da. Koldo Iñaki, 1910ko hamarkadako zein urtetan sortu zen Euskaltzaindia? 18an. Oso ondo, 1918an. Garazi, Jon Matxin, 60ko hamarkadako zein urtetan zendu zen Martin Luther King? Hil zuten. 78. 78, da, ez da zuzena. Txalo bero bat, beraz. Gogorra! Maitu aita, berdinketa apurtu dugu. Eta apurtu ostean, Garazi eta Jon Matxin. Denak ere berotu gara. Bukatu da, Miluzeko zuen abentura. Bigarren saioan amaitu ere. Baina errepaso txiki bat eginda. Helburuak, Garazi, paga estra txiki bat, diru apur bat bildu, Jon Matxin ondo pasatzea. Lortu ditugu, helburuak bete ditugu? Biak. Biak, ez da? Ondo pasa dugu, 227 euro ere pilatuta. Garazi, zer egingo dugu? Pagatxo horrekin beraz? Urrengo urtean bidaian joan. Bai, eta nora? Aipatzen zenuen atletik ikusteko Liverpool aldera joateko gogoa Bai, bat zegoela. pero dirua ez ematen horretarako. Ja, orduan osasuna apurtu ikusi, jarrita. Iruñean. Bai. Derbia, zora garria. Eskerrik asko, bikote tertzierren! Zer berdinketa? Koldo Iñaki, arnaz hartu? Bai. Beharko. Bai. Koldo Bilbotik, bertan dago zazpikatu gaztetxea. Zuek katuek bezalaxe, zemat bizitzaia, Ba, diru edo, bai. Inbeste. Ondo bai hemen txegeugan zaupazuek, eta Jonai Morse ondo zela saio gontzarete ikusten, nola sufritzen duten kontrarioek. Ondo ikusten da seguratik desen batea, Oso ondo, Ederto, oso seguro. bigarren fasera sailkatuta, bi bikoteak, oso ondo, zerotik. Ba, Hasiko gara puntua pilatzen berriro. bai, lehortu izerdia, edo segi izerditan, nahi duzuena, baina puntua pilatzen behintzat, definizioak, denbora. 9. hilabeteak, Koldo. Iraila. Oso ondo. Irailari izena ematen dion landarea, Garoa. bai, garagarrarekin egiten den edaria. Garagardoa. Nola ezpa, garagardo gehien edaten den Europako herrialdea. Ufa. Irlanda, Alemania. Ez, bai, hor dago. Ez. E bat du, az bukatu, bota? Txekia. Txekia. Txekeak eta banku agiriak faltsifikatzen abilatzen Nafarra. Urtubia. Bai horixe, kaskantekoa. Bisurteak egun bat gehiago ematen dio. Otsaila. Bai, sail bat banatzen den zatietako bakoitza. Sail bat, eta hau banatuta. Zatietako bakoitza, bai? Azpi atal. Azpi? Sail bat banatzen da? Azpi sail. Azpi sail, oso ondo. Zinean batzuek maite eta besteak gorrotatzen dituztenak. Krispetak. Krispetak. Bai. Krispetak ondo dauz, salata barik. Salata bari bada. Txarra da salata. Maite ditu jaten ari denak, alboan dagoena gorrotatu normalean. Baina ondo dau. Tira, tolerantea garago. Telefonuk ez mesedez argirik, eta bez, edaten, lasai edan. Ondo, aholkuak, doan, Zazpi, 70 puntu! Ikain! Jon eta Aimar, zuek krispetazaleak? Ni ez oso. Bai, Ez? Bai? Tarteka bai, neube bai. bai. Han egongo ira etxean, segularrak eta Gazi. beraztegiarrak krispetak hartuta zuei begira. Bai. Ia ba, pelikula hona ateratzen zaigun? A ver. Guazen, demora! Nafarroako oian ezaguna, Jone. Irati. Irati, oso ondo. Iratian da, trebearen kirol modalitatea. Eskalada. Eskalada. Eskaladan soka berari loturik doazenak. Soka... Bai? Soka... Bai? Sok... Bai? Soka eta zer gehiago? Sokaikuak, Ez, soka... berari lotuta. Sokarkuak. Ez, biak dira soka lagunak. Lagun honekin horrelakoixiak dira orduak. Orduak, halakoixak dira, lagun onak inguruan direnean. Ez, probatu? Laburrak dira orduak. Saltzaile ibiltaria. Ai, Saltzaile ibiltaria. ibiltaria. Probatu, tez hasita. Ta... Ez da, txerpolaria baizik. Zerbaitetatik eskuratzen den irabazia. Mozkina. Hasiera da puntuak pilatzen, 20 puntu zuen merkagailura.
Eta eroglifikoak, orain. Zelan zauzia? Ondo? Bueno, Arinduta. lasaitzen pizkatxo. Bai, ez da? Oso, ondo. Erakustaldia emoteko gogoz, eroglifikoetan? Bueno, Adi, eroglio, gogortu. Ah, bai, Zaigulako, bai. Esan du berak, joan da, kurso bat egiten, eroglifikoena, nazioartean ordaindu diogu, Milusetik, eta etorri da. Errusiara joan da. Errusiara joan da. Negu betean, argi. Guazen, lehenengo eroglifikoa denpora. Atera ezazu, Kamisetak, elastikoak, bestera batera, mailak, ez? Bestera batera. niki, Bai? bikiniak. Osondo. Osondo. Biniki. Baina alderantziz, kini, hori geneukan silabak alderantziz, eta A, bikinia. Bikiniak. Ondo? bai, ondo. Bai. Ondo? Atera nahi baduzu, bikinia? Edo ez, nahi duzu. Komeni. Oso modan da orain, Tri. Ez, Ez. bai, tribe bai. Ah, Osue, baina bikini supersale, hablan dinot. Ja. Gorputza baltzitzu. Edo burkinia, ez? Burkinia ere, bai. Tira, modak. Bai, hori ez dugu nahi, baina bikinia bai. Bigarren eroglifikoa, badator, denpora. Zer dira untxiak? Erbi, Bai? Erbi, beak, Zer da hori? urbin... Erbi baderantzunaren zati. erbi, iru, Zer dira untxiak? Erbi? Zer da bekue? Zer zeinu? Jo. herbiboroak. Hori bai, oso ondo. Erbi bat, animalia ikusten genuen erbia, eta B boroaren zeinu kimikoa. Bai, baina... Herbiboroak. Eta pistari erreparatzea besterik ere ez zegoen. Probatzeko, dino. Zer dira? Erbi, boroak. Oso ondo. Eta ia hirugarrena, denpora. Elon Musk bada, bai? Didunak. Dirudunak. Oso ondo. Lady Di bai, baina di eta iruduna. Diruduna. De iruduna. Ba, bai, honek zaku desente irabazi zituen, Miluzen. Segulakoa, negu hotzetik bueltan etorri da Eroglio Karnovitz, baina udaberria loratu da Koldo eta Iñakik 80 puntu! Oso, ondo. Ederto. Jon Aimar. Eroglio, Bai. oiu batean, Orrain ere asmatu dut. Eroglio, zailu. Animo. A ber, Jon Aimar, igual zebekin geratuko da pozik. Gaiztu da apurtxuet. Bai. Bai, ez da gure modukue, laguntze da, torrena. Eroglifikoetan eta, ondo ez da? Moldatuko gara. Ikusiko da. Ondo, ikusiko. Babadator lehenengoa, denpora. Askotan bizitatzen dut, bai? Azkarate. Azkarate, oso ondo. Miguel de Cervantes idazle handiak gurean gaztelera hitz egiten du. Orduen egin eta karate. Azkarate, bizitatzen dugu, oso ondo? Erraz. Errez. Erraz, Aimar. Lehenengoa. Lehenengoa. Karate, egiten? Bez, ez. Pues, ez dakigu ezer, Horri buruz. Ah, Eroglifikoak asmatzen bakarrik. Eroglifikotan gerriko laranja badaukazu. Bigarrena, denpora. Nondik joan behar da? Zein da hori? Betizu. Betizu zen. Oso ondo. Ondo. Oso ondo. Betizu. Betizu nahi duzuna egizu. Betizu zen. Betizu zen. Oso ondo. Klubekoak zineten? Ez, Ez. ez, guzar xego geha, ez? Kastek, Ai. kastek. Bueno, hori da. Beste Ondo. gazaro batekoak. Betizu zema maite dugun. Ondo. Hirugarren eroglifikoa, denpora. Ikusi duzu telesaila? Bilata, Nola dago, lata? irikita... Bi atal. Oso ondo. Oso ondo. Bi lata. Baina lata izpiluan alderantziz irakurri behar da. Atal. Bi atal, oso ondo. Wow, esan berri digute Erogliok platotik alde egin duela. Argi, Lasai. topo egingo bazen ute kalean, oso arriskutxo da momentu honetan. Jon eta Aimar bezain bezala, 80 puntu! Esan didate? Esan dizute? Ez du ikusi ondino. Ez du ikusi. Esan didate guapu dala. Bai? Arpegia ere eroglifiko baten takera gomendu. Eta bestalde Garbina Biurrin, beti bezain Biurrin, ea esaldi Biurri ez dioten gaurkoan. Koldo Iñaki, bioprest? Segi aurrera bagoatzen, denbora! Testu, Testu. dotore, eta Ez, testu dotore... Horretarako? Ez, testu dotore... dotore gutxiago, Ez,
testu dotore asko. Asko, erabiltzen... Ez, testu dotore asko. Gero zeta. Ez. Asko, erabiltzen... Egin. Ditu. Egin ditu, naiz eta... Gero Testu dotore asko egin ditu. Bueno, Ja, esaldiare dotorea baitzen. testu, egin, zer. Zatzeko zail xamarra. Bokalak orain, bai? Debora. Nik, Eta beste bokal bat, Niki. Ez da Niki? Nika... Ez da Nika? Niko. Niko, txarto... Niko... Etxart. Tristatu... Egiten da. Bere Bere kantuko... Opor... Ez hau... Eperrari. Ferrari hori bai. Garbine oso biurrin, Gerturatzen ari gara, hau sartuko da, zalantzari gabe. Antola dezagun, denbora. LGTBI, Ez? arrotasunez, Ez? mugimendu, Ez? urtetan, Ez, urtetan. urtetan, arrotasunez, Ez, urtetan. aldarrikatzen, Ez, urtetan. ere, Ez, Isekarako. erabili. Ez, erabili bada. ere, Ere, LGTBI bai. mugimendukoek, Mugimendukoek? arrotasunez aldarrikatzen dute. Hori bai, Hori bai, zarrastona. demorazkan pordea. Zarrastona. Tira, Zerrastona. eta demorazkanpoa da ere entzun du Iñakik eta badarabilte zerbait gogoan. Baina puntuak irabazea ere komeni da, beraz. Bokalak, demora. A ber, egaztiek, Egaziek, egan. egiteko, behar, Behar, Zitu... aurretik bokala, behar. Izaten Izaten, dute, eta gero, ez da gero, ez da ke, egiten dizkigu. Eta gero kili-kili egiten dizkigu. Guri kili-kiliak egiten dizkigu. Vale. Entzun dugu, pista zati asko, bi osorik bentzun ditugu, punturik ez, komoina jokuan bai. Zeri buruz ari gara? Luma. Luma, ikus dezagun? Bai, Oso ondo! Luma, oso ondo, komoina. Erto. lumarik egiarena, behitzaio Bai. erori. Eta gora luma askeak eta astindu Eta lumak. Luma bai erruitei. hori. Ondo, ederto. Kili-kili. Ba, lortu dugu. Bai. Komodina, Lortu dute komodina, Ione Puntu Einar, askorik ez. baina puntu mordo bat pilatuta sokatiran ja, abantaila zenukete. Bai. Zeitxura? egiteko gogoa. proba. Bai, hemen apaltasunik eta arro, Ea ba. Ba, torremizikoa, denbora. Aurrak, Ez? mende, Mende. Mende Onen. Mende. Aurretik. Ez, mende. mende, berrira. Sartu aurretik. Jaio ziren aurrak, belaunaldi honen parte dira. Bai, horixe. Oso ondo. Erto, Apaltasun kontuak eta. Zeitxura, ona. erto. Sekulakoa. Jone oso ondo. Batetik bat. Bitik. sí. Oso A ondo. ver. Denbora. Eskola, euskal, Euskal, pop, Pop. elektroniko, Elektroniko. talde batek, Batek. antzeko izena du. Antzeko izena du. Oso ondo. Zoragarri. Aguantatzen hau. Bai ez da? Gauza bat eitzeko. Egingo duzu? Zuk badakizu zer. Bai. Bai? Zuk badakizu zer. Noski. Noski. Itxan hor. Bai. Bitik bi. Aimar, irutik. hiru. Hori da, segi ba. Denbora. Pertsonaiak, Ez. kepa, Ez. aukapa, Ez. Maskara eta kapa. Maskara eta kapa Kapa. zuen. Ez. Beltzdun pertsonaiak sinadura Ez, modura. ez. Pertsonaiak Espatarekin. ezpatarekin sinadura Ez, modura. espatarekin. Espatarekin egiten zuen, Egiten zuen? sinadura. sinadura modura. Bai. Oso ondo. Bai. Erto. Zinbesteko hitz guztiak erabili behar baitira. Oso ondo, Jon Modura. Aimar alkarra entzuten, oso ondo, baina oso ondo. Bai. Ari dira arrotzen, Ez. Hainbeste ere ez, Pentsatezu? Broma. Ah. Lautik lau, seguru. Ia ba, bokalak. Demora. Ala, Ez da A. aul, Ez da A. al, Ez da A. i, Ez da I. u, Ez da U. O. Beste bokal bat. Ol. O. oial, Oial. lan, Ez da la. Oial leun. Leun. Eta Eta. guzti. Ez da gu. Eta gezi. Ez, oial leun eta gozo. gozoa da, eta Eta. Eta jato, gozoa da, eta. Ja,
jatorri, hori da, irakurri dugu. Hori da. 70 puntu oso ondo. Jon eta Aimar, eta arrastoek diote. Mende berrira sartu aurretik jaio ziren aurrak belaunaldi honen parte dira, euskal pop elektronikoko talde batek antzeko izena du, maskara eta kapa belzdun pertsonaiak ezpatarekin egiten zuen, sinadura moduan. Zer iburu zer gara? Zeta. Zeta, ikus dezagun, komodina jokoan, eta bai, oso ondo! Zeta, komodina! Karo, zeta, egurre. Honek lotuta. Ia zure txalo dugao. Ondo. Beste belaunaldi batekoak hauek, akaso? Gabonetan abestu genuen. Zulera. Zora garria, Eta diskoa grabatze Bai, iritsiko da. Ondo. Erne, iritsiko da baita sokatira ere. Koldo eta Iñaki, 160 puntuta, komodina. Jonek eta Aimarrek 200 puntu. Eta komodina. Ondo. Dano prest? Ikusten da zure brilli-brilli, Espainiatakoek? Ja, jaski, eman ditizka bat. Eman zut glos apur bat? Ikus da dela, Oso maskulinidade berrien aldekoa gara, Adi, sokatirera goaz. Koldo Iñaki, zer bokaz hasi? Gaur galdera txuk erantzuteko eguna da, Bai. Venga, sorte hon. Eta azkar. Guazen, denpora. Zenbat izki ditu alfabeto arabiarrak? Pasa. 28. Zein astegunetan ospatzen dute Amerikako Estatu Batuetan esker ematearen eguna? Ostegunetan. Oso ondo. Jon Aimar, denpora. Zein da errenteriarrek euren herriari deitzeko erabiltzen duten beste toponimoa? Orereta. Oso ondo. Koldo Iñaki, denpora. Zertan bustita jaten dira txurroak neguan? Txokolatea. Oso ondo. Jon Aimar, denpora. Zein da munduko txapelketa gehien irabazi dituen emakumezkoen futbol selekzioa? Amerikako Estatu Batuk. Oso ondo. Koldo Iñaki, denpora. Esaera zaharraren arabera bat eman eta zenbat hartu ditu? Komodina. 2. Bat eman eta 2 hartu. Ez baita balantzerik onena. Tira, puntuekin ere beste gertatzen aritzitaigun, beraz, hobeto komodina erabili, demora geratu da. Jon Aimar, aurre hartuta nabarmen, eutxe puntuei. Denpora. Nola deitzen zaio oilasko ar zikiratuari? Kapoia. Oso ondo. Mutilek aurrera. Denpora. Zein da Norvegiak gehien esportatzen duen arraina? Zokina. Oso ondo. Jon eta Aimar, denpora. Zein poeta eta idazle nafarrek idatzi zuen Bizkaia maite kantaren letra? Paso. Jose Angel Irigarai. Non da hurbilen, hemen, han edo hor? Hemen. Oso ondo. Eta bizkor erantzutea, garrantzitsua da, paso egitekotan ere paso bizkor egin. Ze, berdin zera egin dute markagailuek, Koldo Iñaki, gertu zarete, animo. Denpora, zein doinu mota da Maritxu Norazoaz? Zortziko txikia. Bai. Jon Aimar, denpora. Eskupilotako sakea balekoa izateko ez du izan behar, ez luze eta ez? Motz. Oso ondo. Koldo Iñaki, denpora. Zein akordoilarik asmatutako kantarekin zoriontzen ditugu urtebetetzeak euskaraz? Kasiano. Oso ondo. Jon Aimar, denpora. Zer bihurtu zen Greziako mitologiako Nartxiso hil ondoren? Paso. Lorea, nola du izen euskarazko tokiko komunikabideen sareak? Tokikom. Oso ondo. Ondo, Baina bada ez bada, komodina, hortxe dago, 40 segundo. Eta Koldo eta Iñaki, lehenbiziko zaurre hartuta, ia ba. Guazen denpora, Iberiar penintsulako zein eremu da Britania handia? Erdia. Gibraltar, zein idazle errusiarren etxea zen Iasnaia Poliana? Txekofena. Tolstoi, ze landareren aleekin egiten dira krispetak? Hartoakin. Oso ondo. Eta krispetak janez gu, sokatirari begira, ikusgarri baitoa, Jon Aimar, komodina, gogon izan. Guazen denpora, zein arlotako irakasle izan zen unibertsitatean Angela Davis kaleratu zuten arte? Komodina. Filosofiako irakaslea. Zoragarri, nire lasaitasunerako. Erabilita, komodina, 19 segundo aurretik, 28 puntuko aldea. Koldo Iñaki, hemen ez dago ezer erabakita, baina aurrera egitekotan asmatu beharra dago. Mutilek denpora, zein harrirekin egindako teilatuak izan dira ohikoak Pirineoetan? Arbela. Oso ondo.
Jon Aimar denpora, zein irratiko lehenengo emisioko ahotsa izan zen Julian Beloki 1982ko azaroaren 23an? Euskadi Irratia. Euskadi Irratikoa, ondo. Mutilek denpora, zenbat puntu irabaziko ditu futbol partida galdu duen taldeak? 0. Bai. Denpora, Gipuzkoako zein herritan eman zioten zu Euskal Liburuei frankisteko 36ko abuztuaren 11an? Tolosa izan zen. Tolosan, eta amaitu da, denbora, hori entzutearekin batera, Koldok eta Iñakik 173 puntu, Jonek eta Aimarrek 187. Bueno, ez du. Hau, ondo, Koldo Iñaki gaur finalik ez. Bez. Baina elkarrekin egoteko aukera bai, urrengo miluzen, zelan zabiltzie, Koldo Iñaki? Ondo. Eta aurrera segitzeko aukera, eh? Ez da gutxi gaurkoa ikusita. Da guztuek haze pozik. Osoto. Ziadarte, agur! Gaur iritsi, eta saio, lasai xamarra egin da gainera, desenpatean ikusi dituzue gainontzekoak, iritsi gara sokatiran aurre hartu, eta finalean, Jone eta Aimar. Eta hau esan harra daukat, ea ze iruditzen daizuen, Aimar, antzekotasunak atera zalean aizelako ni. Aimar Balerdi, Aitzol Barandiaranen anaia sekretua, eh? Bako itxuretxu bet, bai? Esan dizute sekula? Ez. Gaur. Vale, gaur. Begira. 187 punturekin sailkatu, 187 euro dagoeneko, eskuratu ditugu. Baina aukeran gehiago nahi, ez da? Ba, Erne, zakuan jokoan baititugu 14.923 euro. Guau! Ia 15.000 euro! Hau, serio jartzen ari da. Zara izango zu adibidez Julen Tellerian nahi? Enaiz izango, baina ez sekretua. Ez sekretua. Ondo, ia buruketa bat. Wow. Antxon. Konzentratu egin Zuta bizok, bagauzen Donostin bazkaltzen adibidez. Bai? Gertaliteke. Gertaliteke. Gertatu da. Eta gero zuzuez, Tolosara eta Nibermia, bai. Zema kilometro dauz. Bak izorian egiten? Ez. Nik danak itxortu terdi. Tolosara lehenago, hori badakit. 20 minutu. Ibiltzen zarie, kotxeen agatana, Jon Aimar? Bueno. Ni askoz. Edo autobus edo? Distantziak kalkulatzen, Jone? Bueno. Danok egiten dugun gauza bat gaur finalien, baina adi jolasa hau izango dalako. Zakoaren bilagoaz. Eta eremuak 0 eta 69 kilometro artean, 80tik 159 kilometro artean, eta 160tik 240 kilometro artean. Hiru eremu hauetan kokatu beharko dituzue. Hiriburuen arteko distantziak. Adi, Google Mapsen araberako biderik laburrenak kontuan hartuta kokatu beharko dituzue. Donostia Iruñea. Bai, nik uste bai. Bai, nik egi jarriko nuke. Mango diu? 80.159. Gazteiztik, Baionara. Nik erdiko jarriko nuke igual, Venga. Ez que meztxen, ez que ez dakit. Gazteiztik gazte 50. Donostiatik Gasteiza, 1 kilometro badare. Non jarriko dugu, Gasteiz Baiona? Igual. Nik uste, igual lehenengoa, gehiena, ez? Bai. Zer dugu dauzket? Ez dakit, bueno, jarriko du erdikoa? Ez, igual, ez que ez dakit. Lehenengoa? Jarri baten bat. 160 berrunda horret. Bilbo Iruñea. Du dauket. Bilbo Iruña. Hau non dijo, Bilbotik Iruña. Bilbotik Gasteiztik Iruña. Bai. Laburrena. Hori bai da, Erdikoa, ez? Pues, ez dakit. 80 kilometro baino gutxiago. 80 artean, 160 gora. Denaten bokik asko. Bilbo Iruñea. Bilbotik Iruña. Bastante, Jon Aimar, non jarriko dugu erantzun bat behar dugu? Zaizu asko? Bai. Erdiko igual? Nik erdin jarriko. Venga, erdikoa. 80.159. Donibane Garazi Gasteiz. A ver. Donibane Garazi Gasteiz. Hau nik eman. Igual bai, venga, eman horri. 160, 240. Maule Bilbo. A ver.
ber, Maule Bilbo, horiek esango duke gehiena, ez? Bai, ez? Bai. 160, 240. Iruñea, Maule. Iruñea, Maule. Hain gutxi? Bai, ni uste bueno. Ez? Ez dakit esan. Igual ez. Eta azkena? Iruñea, Donibane Garazi. Iruñea, Donibane Garazi. Maule urrutik oso monakenik. Bai, asko Maule igual imentzan. Bai. Hemen jarriko deu, oso gutxi da. Ez, hor. Labur, ez dakit. Venga. Zamos? Ondo ez. Ez, ondo ez. Ibili arren, neure buruarekin ibili naizelako. Agian ez da inerreza, edo bai, batzuk honetan oso trebeak izaten dira be bai. Batzuk igual baino, Ez. Donibane Garazitik Gasteizera, nahiko puntatik punta dago hau. 160 kilometrotik gora. Oso ondo, Maule Bilbo? Oso ondo. Bi, bueno. Donibane Garazi Gasteiz artean, 169 kilometroko distantzia dago gutxienez. Maule Bilbo artekoa da. Bi hiriburunen artean dagoen Euskal Herriko distantziarik luzenetakoa. 224, hain zuzen. Nafarroara goaz, eta bi hiriburuak. Nafarroa Garaikoa eta Benafarroakoa. Iruñea, Donibane Garazi. 079? Sondo, Nafarroako bi hiriburuak lotzen dituen bidea, egin baitaiteke, 74,3 kilometro ibilita. Donostia Iruñea, tarteko eremuan zuzena da? Sondo, 80 kilometrotik gorakoa baita, justu doi, 82,1 kilometro bi hiriburuen artean. Trukakia? Aldaketaren bat egiteko aukera? Zeinekin daukezu dudazuk? Iruekin. A ber. Gasteiztik Baionara, Bilbotik Iruñera. Bai, aldatuko dugu hori? Iruña eta Maule. Eta Iruñetik Maulera. Trukakiek itzen bat aldatzen. Bat. Gasteiz Baiona. Eta erdikon jarri. Bai. Kriston bi esan izango dugu igual, bai. Bai, zuke hori esatezen ungaitxe. Erabiliko dugu? Bai. Gasteiz Baiona pasako dugu 80-159 tarte. Berabili egingo dugu eta Gasteiz Baionako tarte hori aldatu egingo dugu. Zuzen aldatu duzue? Oso ondo. Ondo aldatuta, Arabatik Lapurdira arteko errepiderik laburrena, bi hiriburuak lotzen dituen alegia, 156 kilometroko baita. Mugan. 14,923 euro miluzeko sakuan. Bilbotik Iruñera joko dugu. 80,159 kilometro zuzena da? Bai. Eta mugatik ez du xamarrau ere, 155 kilometroko baita biderik laburrena. 14,923 euro miluzeko sakuan Jone Aimar. Gaur, lehenengo eguna, Miluz ez zer den ondo ezagutzen duzue, baina gaur lehenengo eguna, Miluzen, eta sakua, eskuragarri. Momentuz batera gaudelako. Donibane Garazitik Maulerako bide hori jakin beharko genuke, besteak beste, Iruñetik Donibane Garazira, zuzen egondalako, lehenengo eremu horretan. Handik Maulerainoko bideare eremu horretan sartuko zaigu. Iruña Maule zuzena da? Erdiko tartean apurtxu bet gehiago da. Lastima izan ere zagutik. Zentimetro gutxira izan gara gaur, baina ez da posible izan. Jone Aimar, saio bikaina dena den 187 euro eskuratu dituzue. Eta bidea ikasita, Miluzen urrengoan, beste den gurean. Txaloak eurentzat Jone Aimar bikain gure Miluzeak. Bueno, zuek bidi hartu, eta badakizue gauero geldialdia. Hementxe Miluzen, zerrik asko.